Aurten ere, azaroaren 9an, arrezien aurkako nazioarteko eguna dela eta kalera atera gara berriro. Gaur egun, inoiz baino horma gehiago dituen mundu batean, bizi garelako salatzeko. Gainera, Gazaren kontrako genozidioaren erdian, Carrefourrek publiko egin du armada irlandarrekin kolaboratzen duela. Carrefourrek merkataritza akordioak ditu, Israelgo kolonia ilegaletan aritzen diren bi frankiziarekin. Israelek bertako familia palestinarrak haien lurretatik kanporatu egiten ditu kolonia hoiek ezartzeko. Eta palestinarrei baliabide naturalak lapurtu eta mugimendu eskubidea ukatzeko erabiltzen ditu. Honengatik guztiagatik, Carrefour Israelgo okupazioa, kolonialismo eta apartheid erregimenak Palestinar herriaren aurka egiten dituen gerra krimen eta genozidioaren konplize dela salatzen dugu. Boikotarekin jarraitzea beharrezkoa da Carrefour Palestina historikotik erretiratu arte. Ezin dugu ahaztu CAF Euskal Tren enpresa. Enpresa honek Palestinako lurralde okupatuan tranbia linea bat eraikitzearekin nahiko ez eta linea eta azpiegitura gehiago eraikitzearen aldeko apostua egiten jarraitzen du. Arrezien aurkako nazioarteko egunean, CGT eta BDZ eta Nafarroak gure borrokak batzen ditugu. Planeta osoan dauden horma eta hesi fisiko eta mental guztiak suntsitzea eskatzeko. Bai eta herriek eta personek beren etorkizuna erabakitzeko eta bizitza duina mermatzeko duten determinazio askearekiko errespetua ere. Gora munduko herri askeak! Gora!